Jo, bitxor, politxa sukaldia, Oso politxe. Hau, ze atatzen nahi hemen? Gosari, Gosari, Bale. Hau zer da? Avena. Avena. Importantia, avena, lehenengo. Kapote hori? Kolageno. Kolageno? Kolageno, bai. Hauxe, neurri hemen dago arrun. Han... Mobila dezu. Ze, kolgatu indue. Berri dutzen goigo. Vale. Txak, bat. Bat eta erdi. Vale. Ondo. Hau kolageno, hidrolizado. Eta hau, zertako daba ona? Osasui eusteko eta launtzeko. Oso ondo. Orduan kolagenua importantia. Bai. Hartu inber da. Bai. Garrantzitsuena, han. Bai. Hemen sozialen hau bakik. Gero arte. Vale. Bueno, oin botatzen diot vitamina, kaltzio vitamina bat. Ni zu bezala, gozalduko temendik aurrera. Hola, aliatzeko 90 urtea. Bai, karretan nabazu eta 90 Holako asko jamarko jota orduan. Gero, esnea bota. Soja. Soja esnea. Zaharrantzako behien esnea txarramen da. Bai? Bai. Eta orduan soja eran... Han berriz... Ez hau zen da nato. Badak izan dan. Gero txengo diot. Bale. Ez kolgatu indiozuta. Bai. Zuk. Jesus! Carlos, estoy en la película. Pelikula, ze pelikula tantzate ba? Pelikula. Hemengon. Eta guain, importantia, soja. Ja. Taza erra, Eta hori dana? A ber, bitxorregila zango izut. Itxura alamouzkoa. Bai. Ez? Bai. Zaporia? Sabore hona ez. Ez aldaka sabore hona. Regularra. Regularra, ez? Horatu berko hau, ez? A ber, gustatzen zatzun. Bueno. Igual, ez dakit, txokolate pusketetxo batzuko ze sartze baldin bat jogo hobeto, ez? Eta, bitxor, hau zeinek erakutsi izu? Kurandera batek. Kurandera bat? Bai, Bila Joiosa, Bibi. Hemendik jende asko guten da. Bila Joiosa? Lehenguzu baten bidezku nintzen hau zen. Medikutan ibili nintzen, hemen Bizkarrezurren indizio batek jarri ziren, da ezerretzien nintzen, da lehenguzu, junai, eta alaxe junitzen, da esaz nion, ze pasatzen zitan, da minek enduzian, baina gelditu nintzen hola. Junitzen hola. Hola junitzen. Bai. Zeitu ni, behitu zian da, esan zian, tienes una fisura en la última vértebra. Jarri nintzen kamilion, lanka bat gora, bestea hola, ez tegai kriston gora bera agintzian da, pasako zituen, 3 bat den, hola pasako zituen. Jakin nintzen da, hola jontzen. Hola? Nik esan da, hau zer da, hau zer da. Eta nola esan diazu kuranderan izena? Bibi esaten dira. Betxu ingo, eta ber, nire pixkatzean abilda, Bizkarretik eta, betxu, hemen da, autentiko, original, productos naturales, Bibi, hau alda? Bai. Orduan, Bibi najute zinan, eta sendatu... Ni Benidorra juten horregatik hausi nintzen. Eta Benidorren zeitezu? Paseau, euski hartuta, paseauta, launeren txikito bat, eo bi, hola. Hola, bizile. Uxe. Kezu, sasoiko zaude. Oso,